Kaixo txoriene, kaixo zigoriturrieta, kaixo talde osuai. Gaur, asteko, erdialdia, aste azkena. Ja, perantzagoaz. Naiz eta izenak esan, azkena dela, ez da azkena. Garri baten izango zan, igual, Igual bai. Eta, bi errezta oso goxokin gatoz beti bezala, nik nire parte zekarriot tatin pastel bat. Eta zupentzako zen, nunda usagarrak tatin pastelia? Ja, nik ensalada bat, zer ingo zen nulakoan. Ez da, tatin pastela da, baina gazia ingot, eta horretako patatak, kasta, tomatia da, beste osagaitxo batzuk ekarri ditut, tatin pastel berezi bat ditut. Oso ondo. Klasikotik abiatuta, gure osagaiak sartuko ditugu. Lehen zu makiatzen zinenean etorri naiz, Aitor, kamara hemen zegoen da, tatin pastela eta ero, hasi da osagaiak ikusten da. Gaina amorratu da, bera, tatin pastelakin. Baina, ez, Aitor, lasai, hau ere goxua hongo da, eta hori zen tarta totan, ez berdin bat. Toton. Holan esaten omen da. Holan esaten omen da. Esango txut osagaiak. Venga. Lehengo tomatiak erditxike bakiko ditugu eta oreganoakin batera 180 gradutara erreko ditugu 30 minutuan. Bitxartian tipula azukriakin zu motelean karamelizatuko dugu eta patatak be egosiko ditugu. Gero azukria eta ura suertainen jarriz karamelua ingou eta gurtzen danean molde baten oinarrixan jarriko. Gainean patatak xaflatan ebakitza eta utxuneetan tomatiak. Tipulakin estali, gazta bota, ostoriakin itxi, arrautzakin margotu eta 30 minutuan errekau 180 gradutara. Txura hona dauka. Beraz, bai, jungo gara, gutxinaka eitzen. Nik egi esan tomatearekin da ikusita daukat errezeta hau, eta nik uste tinda daukagula baita txogienen, tomateakin bakarri, baina bitu, persio hau, patatarekin eta kipularekin da, enaukan ikusia, eta benetan, ondo egiten dugu, ez? Ikutu hori gaina, hauntze gaztana, eta, ondo. Nik tomateak azkenian ingo ditut, lehenko inbiotena da patatia. Betxo, ze patatiak, nik pentsatzen dut, da, geixen iraungo dagoenak, berez? Lehenko hasiko gara patatiakin. Patatiak aldozue holan, nik askarein bitxut orduan aldozue, holan zuzenean egozi, eta gero egozitza dauzenean, erditxik moztu, edo xaflatan, eta horrek jarri pastelan oinarri xan. Baina nik ingo ditxu da naia, zen nahi dut egozketa bat holan luzia, ez ditxut holan egoziko berzta guztiz egozitza egon arte, gero labian... Gero labian, ordu erdian... Beste 30 minutu egon bidie, beraz, nik nahi ditxut, apur bat, erdi egozitza. Holan ez jateko moduen, baina apur bat kurruskari dauzenean, aginetan hor, eta horretako, holan xaflatan, sentimetro bateko xafla honetan moztuko ditxut, 5 minutu egozikot. Tatan tarta ero, abizen berdineko bi aizpen, frantziako bi aizpako zineroan eskuti dator, Carolina Stefani. Carolina Stefani eta zien hotel baten jabe. Hotel baten jabe, sukaldean ibiltzen zien. 19. mendian hori ezan erresa izango. Ez, eta ikusten zen bai jabe, baina ala ere sukaldean lanian. Gaur egungo jabe gutxi ikusiko zituzu, holako sukaldean sartzen, edo ez da izan, ikusiko zituzu, bulego batean, lanian, jabe batek igual, zehun ze jabe mota baita. Zehun ze jabe, jatetxetan eta asko egoten die. Bai, hori da, sukaldari bat bada jabia hotelarena, nik, lagun bat izan nuen, inigo, guretzako Rizos, hemen izan zen, hostelaritza eskolako irakasle dara, honek, sasoi bat izan zuen, horra aukera zegoela Frantziara, Les Deus Alps, Alpeetan, alokatu iten zen duen hotela osoa. Hotel osoa alokatu, udan neguan eskirako zen, eta udan berak hartzen zuen, alokatu iten zuen, eramaten zituen, bi tipo hemen gidak zirela mendiko bizikletakin, eta estazio hori neguan eskiatzeko asana, udan izaten zen bizikletakin jetxirak eta egiteko. Eta berak hotel guztia alokatzen zen, berak sukaldea eramaten zuen, baina gero egiten zen hori, eskaintza jendeari, batez be, juten zen, peninsulako jendea, eta Euskal Herritik eta jendea juten zen, astea pasatzeran, bizikletan ibiltzera, eta hotel horretan, eta berak eramaten zuen, eta bera zen sukaldaria. Bere ogibidez, sukaldaria zen. Eta aukera zegoen hotel osoa alokatzeko. Enpresario landatan da. Bai, berak, basekien, hor sartu zenako gehien reservak eta jendeak esan da, gu jungo gara, eta basekien funtzionatzen zuen zerbait zela, baina nik, harrituta geratu nintzela hori, hotel osoak alokatu iten zela, aukera zegoela,
garai hartan hori izan zen, 2005 ero onginen gu berarekin. Ontxe, igual, errexagoa da, nik ezagutzen dut jendeak itxen dauela, igual, asteburu baten, edo zubi baten, alokatu, ez dakit, horako baserria handi bat, hori bai, eta hortan itxeituzte, eske hotelosua. Bueno, hotela, haundi izaten bada? Bueno, esen oso handia izango nizu, niz goratzen zen lakoa zen. Egin gu hotelean gu furgonetak egon ginen, eskendun loin, gu furgonekin, eta berakin egon ginen egun batero, berakin etorrezalako nirekin bizikletan ibiltzen. Zezuk imaginatzen oso, Gran Hotel Budapest pelikula horretako olako hotel zarbatu, baina igual zan olan, ez dakit, baserri bat... Sei geletakoa, ero 10 geletako hotel bat, bueno, horre lantaldea oso handia besta beharko. Baina nik ezagutzeko jendeak hori itxen dauela, baserrixak eta alokatu, zubi baten, aste baten, edo udan 15 egunetan, eta hor, ez dakit, batzuk, yoga irteera, beste batzuk, hori, mendi irteerak eta itxeko, horako retiro batzuk ditzen dira bezala, ez? Bueno, patatak egositxa. Oin goiaz, egositxa ondiokan. Mirari bat izango zen, telebizaren magia, baina ez. Bueno, lurrundutan eskar ditzen dira. Joango gara tipula itxen bebaiz, tipulak bieko dau, bere denboratxua. Vale. Eta hemen txejarriko tipura. Bueno, karamelizatzen edo apurtxe bat erregosten, zen gustatzen gata apur bat. Ze labean ala ere, bueno, esan dakoa, ordu erdian esan ingo, eta ja hor sartzen modu, azkenean labean izango dana da, bueno, postre hau, ero berez bakizu dela zagarrez egindako oinarri bat, karamelu bat azpian zagarra gainean, ostorea, eta da hori alderantziz dela, gero buelta ematen zaio ez, hau esaten omen da, berak, bueno, aizpa hauetako batek, zagarrak egin zitzaizkiola olabean erre, eta, bueno, hori konpondu nahian, ostorea olako ore bat gainean jarri, laberatu inzitiola berriro, kontu handiz buelta eman ziela, eta erolan, bueno, hor, badakizu, tatin tartan, zagarra konpota bezala inda geratzen da. Tatin tartan. Tatin tartan. Tatan tartan. Tatan. Hor geratzen dela, eta eroiten dela, bueno, ematen nizo pixkat forma. Hori, zenbat errezeta asmatuko zinolan, istripuz, ez? Nahi gabe. Ze honek istripuz, brownie istripuz, da gizetaz, jo. Gari bat eta errezetak egin nahi. Batean batekin gozabe, nahi txan. Da gero esan ez, istripu bat izan da hori da, zuelan guapo zoizenean jantzitxa. Bai. Ez dakit noiz baitz pasako jatzun. Ez, kasualidades, igual kombinazioa asmatu dut egun batean. Bueno, zuego zara hor desfiletan da lanien, kontuz? Ja, baina jantzin naute. Kontuz. Bueno. Jantzin naute. Ni jungonitzen hartuko neuke hau eta esango zuen. No esa sola. Ez behenik, baneuken unibertsitatean lagun batzuk, hori igual, unibertsitatea 8 hasi da, esnatuko zila 6 edo, eta, bueno, horrazten ziren, makiatzen ziren biat, jasten ziren, holan, guapa, jo, ze guapa zatu zen gaur. Hau, hartu duten lehengo bi gauza. Bai. Eta gero da, superpentsatu orduan, errezetetan bebai egongo zan. Hau, istripuz atara jaten. Lanetan lanien egon zara hori atar. Nik uste hor, sukaldaritza, heldu da momentu baia jakia izatea baino, oza, lehen zan, elikadura, janin behar zan. Eta hor zan, berdin zan, jatekoa bat zegoen, eta erdi goxo, neikua, baina gero ja, bueno, ja bilar, ez dakit, esan dezagun, placer ero bilakatu zanean eror ja, eta jendia ja hortara denbora gehiago eta dedikatu zanean da hor, bueno, hasiko ziela nahi eta errezeta batzuk, nasketa batzuk frogak egiten denbora izango bazuten, lehen, egia da, errezeta asko, kasualitatez, hori pilpillan eta zaten dute, ez, hor, itxasontzi batean erazeoela hori, atera zala makaiauen gelatina, hor itxasontziaren mugimenduarekin, saltza hau loitu egin da. Ze gertatu da hemen, zenbat errezeta daude, kasualidades, utzi fermentatu indala, galdu indala, gaztekin, gazta urdinak eta ez, utzi astuta gazta bat ez dakin nun, da gero, holandana, hori bai, balore eukin behar zan, ze adore behar zan, hori probatzeko. Adorea nik pentsa dut gozia zan, adoria baino. Zuk ikusten zenun hori dana, holako mour txuri horrekin nola, eta hori probatu, hauxe, gozia, kriston gozia, eta zan, hau goxua da, guazen probatzera berriro egiten ez da gizeta. Horrela, gero, hiltzeko bilurrik, pe. Bai, ero gozez hiltzen zinen, ero bestela hori da. Bueno, hemen txe. Sartagin baten, bakit, denbori aukitzen bozue, tipula karamelizatzeko, aldo zua auki, zu motelian, ordu baten, bi ordutan, zu motelian, da gero, azukri hau ez da ubiar, ze tipula oso gozua da. Baina, bueno, era espres baten mioten ez, behitxunik, batetik beratzi daukat, 6an, 7 igokot, oran,
txigortzeko errez, Bai. eta gero txigortzen danean jeitxiko eta hor botakotzat azukre apurtxo bat. Karamelatuko duzu espres. Hori da. Vale. Karamelazio espresa. Hemen egia da, errezeta honen, ni pixka sarean ibili naiz, eta berzio ezberdinak eta ikusi ditut, batzuk, gero, karamelu bat egingo du Patrik, hor karamelua estiarekin ere ikusi dugu, ikusi dut berzioa baita kipula gehi urdai azpikoa botatzen diotenak, orduan, hau egia da, barazki jale batek, egia da, vegano batek ezingo zuela jan, erabiliko duguna da, azkenean ostorea. Baina ostore batzuk, gaztana, baina... Gaur egun gu daukagun hemen, eta hauntz gazta, Oiek izan da. Baina ostore batzuk, nik ez dakit, behitu, hau adibidez erosi nauenean atzo, banaukan aukeratzeko. Ostorea gurin barik, eta ostorea gurinakin. Garezti xaua esan, eta bestia ez dakit ingo dauen. Olibakin, margarinakin, ez? A ber, aukera gaur egun, gauza asko, berzionatu aldira, veganoan moldatu aldira pila bat. Txuleta bat txingarretan, ez. Bisigua txingarretan, ez. Arkumeo alabean, ez. Baina beste errezeta pila bat... Oreak eta bai. Moldaketak inaldi, Ez da bardina izango, esan alduz. Hau da, errezeta honen moldaketa. Eta hau, esan dakoa, aukera badaukagu. Gazta kendu alzaio, gero erabili olako ostore ezberdin bat, pasta euskorra baita, arrautza erabili gabe ere itea badao, eta berdina, margarin erabiliko genuke, eta orduan, imaginazio pixkatekin, eta gaur egun eskuragarri ditugun osagai pilo batekin, eta informazioekin, edo zer. Eta azkenean, errezetan oinarria bada tatantarta, tatintarta, eta da, Frantziako oso errezeta ospetsua, dan moruan kixa. Eta kixa beti izan da hori, kix lorrena, beti, emental gaztakin, eta irugiarrakin, arrautza eta esne gaina. Baina gero bebai, betegarri pila bat dauzka, ointxe desberdinak, eta zuk moldatu zeike etxian, daukotzun osagaietara, oskaiuan, edo gurosunak probau. Eta honekin berdina pasatzen da, gurosu tipula jarri biharrian, porrua jarri, tomatea jarri biharrian, urdai azpikua, eta hauntz gazta biharrian, behi gazta bat olan urdina. Arzakek zeukan, eta tarta bat, tartatatin bat, honekin iten zuena, bananakin iten zuena. Eta azkenean, berezitasuna bada, ez pixka tatin tartana da, hori iten duzuna, alderantziz, beti normalean izaten da, oinarri azpian jartzen dela, ez? Izan olako pasta auskor bat, ero ostorea, eta ero gainean nahi dugun osaia. Hau, beti alderantziz, gehien bat izaten da hori alderantziz. Azpian sartzen diguna, nahi duguna. Hemen txorien uste dut ingenula ananakin ingenula eta tintarta bat, eta oso osoa zen. Oinarri berdinak egin da, hartu karamelatu oinarri azpia, gero horre anana jarri, gero hartu ostorea, laberatu, eta gero, kontu zibili behar da, buelta eman. Hori, bai ala bai, ez da bakarrik oinarrixa jartia gainetik da listo. Basia be, oinarrixa be bai, hor karamelatu inbida, hori karameloa jarri, ez zuk ez dauzu, erresta bat aurkitu duzula estixakin be bai, oza, zehose hola naukizu, igual baten batek esango da, nik jarrikotzat, hori osagaidan akampuan, eta ostoria gainetik da jazta, baina horrei be, bueltia ematerakuan, ez da inarreixa izango, ez, orduan. Bueno, bueltia, patata tortilla gehi izadete buelta emateko. Orduan, zate honi gai izango. Horre ere, alare jasmatu itxuste, sartaiak lehune, lagun bat, hau da indudan erosketa oberenat ez da izeta. Erakutzi zen, sartai bat, gero bestea, eta koplatzen zaiola holan, txak, eta hartu, eta holan buelta ematen zen. Hori oindala gutxi? Esan dutzu? Hori oindala gutxi esan dutzu? Ez da, noiz, erakutzi zen, lagun bat ezaukan, oindala hilabete pare batero, erakutzi zen, da udan izan zen uste dut. Hori oindala gutxi? Indala gutxi, hilabete pare bat. Segurote esan eso indala urtiak, hori existitzen da indala pila. Existitzu, baina berak induen erosketa undiena ez dakizer, da nik zen, patata tortilla bat, baina gaizki egin zuen, zein zuen, hartuta sartaia gainean jarri, berotu gabe. Hor komeniko zan lehenengo sartaia berotzia, eta gero jarri, eta buelta eman, esaten nuen, itxatzi iten zitzai dela, gotza gartzen bat ezo, gara nahiz eta izan olako tefloi beste hori ez dana itxasten, aukera nogitu da, berotzia. Hemen txeba haukau tipula erregosten eta ointxe, ingotzauna da, nahiz eta karamelizatu, azukriakin bakarrik ez dut zau ingo. Honek bebai altzatuko dau zaporia, bezbotako gatza, eta gainean azukria. Azukria haukau bi txandatan, ze ointxe, beste azukriakin, enbiu karamelua. Orduan, hemen txegongo die,
berrogei gramotxo eta hor 100. Orduan, nik pentsetan dut horregatxik sartzen dagoela errezetan, horregatxik sartzen dugula errezetan hauntz gazta, ze bestela nahiko... Trastia itxeko pixkat, ez? Osa, nahiko dulzia da, nahiko gozua da. Beti aukera dago, nahi izan ezkero, ez botatzea sugurria, hor, kasu hortan, da, listo. Eta bakizue, karamelu bat egiten duenean, karamelua berez dultzia ez da. Beti mikatzaldera gehiago botatzen du, erretzen dugulako hor azukre hori, orduan hain dultzia ez daten dena karamelu bat ez da. Orduan, bueno, alde hortatik ez pentsa. Eta gasiko zoak gauzak ederra dira. Baita maite ditugu, beraz. Baita ere, oiek ere. Hau, ahaztu ingo, hor. Eta joango gara, tomatetxuekin. Eta tomatetxuak, bueno, jarri zeike be bai, holan gordini, baina gordini dauzenian be, ur pila bat soltauko daue, orduan, hori jaku komeni, eta ingo dituguna da, lehengo espezia batzukin. Orduan, nik tomate batzuk jarriko ditut, holan, osuak, eta beste batzuk ingo ditut erditxik moztu. Holaxe. Hemen beste errezetaten ikusi dio bati patri asiak entzen zizkiola, barruko asiak. Hartuta nahi da, mozten zizkiola eta asiak entzen zizkiola, ezetasuna pixkatolan karamela ezatzeko, ordu bete labera ez da izeta. Bueno, hemen bakoitzak esaten duena. Bersioak, danak eta bakoitzak moldatu alditu berera. Eta denbora baldin badauka, bueno, pertsona bakoitzak endeixela. Baina, haiten zizuen, tomatea txikia badia, hauek erditi moztu eta atera. Osoa badira, lautan moztu, hasi guztiak kendu, eta ez dakizea. Ondixak izaten badie, errexaba, baina honet txikixako lan. Kendu, laurdenetan, asixak ez dakiz, asiak entzeko, nahiko lan. Bai, nahiko lan. Orduan, nik eusinen bidixo bat, ez dut inoiz probau, baina, holan, tomateak erditxik mozteko... Egin gendu, txurien, platerana esaten duzu. Holako, lehenko eta labana oso zorrotza behar da, bigarrinik ondo istutu behar da berantza, ze bestela ez da modurik. Ja, baina horretik ez da modurik bestela. Labana espada holan, horrekin lehenago espadute norbaiki holan, espadute operatu, hau da, bisturi bat espada, erolako ninja laban bat, gugen gendun froga eta... Beti ikusi izan dut horrek... Izan genuen sasoi bat, olako mitoak, ero pixkat, olako trukoak, ez? Sarean, ero jendeak erakusten zituen trukoak txorienen egitea, ez? 5 minutuko atal bat, ez? Baitu, gaur ekarri dugu trukoa, arrautzak kraskatu hemen, hartu botila txiki bat, eta utza egiten dizu, eta gorringoak nola bildu. Gaur, tomateena, beste bat, ez dakit, eta egiten genituen, da batzuk egia da, teratzen ziela, eta bestatzuk esaten zen du. Nio, ero, ez dakit, bisturi bat erabili du, ero bestela, nola induen ez dugu ulertzen. Ibili da hor, eta bai, gero batean danak, txan, moztuta agertu dira. Trampa pixka bat zegoen. Hori, niri behintzat, guri hemen, zitzaigun zuzenean, esaten dana, guk hemen iten ditugun moduan gauzak, eguneko honetan ondo atera. Bueno, hau, ea ondo ataratzen da, nik pentsatzen dut baietz. Hemen tomatetxuak batzuk, osorik, beste batzuk, erditxik, holan artizau erara. Bai. Oliba olio apurtxo bat, holan, txorrotatxo bat gainetik. Oso, no. Eingo ditugu oreganoakin, eta bebai, gatzakin, nasi. Hemen espezia bakoitza beriak, ez nahi dituena. Bai, nik oreganoa jarri doza, eskenean, tomatiakin. Tomateakin ondo da. Ez dakit, beti ondo doian gauza bada, albaka bebai, edo zein belarolan italiar, baina, bueno, nahi dozue berakatza jarri tipula, nahi dozuena. Eta gero, edanako lan bardin egoteko, bakit batzuk eskuak eskakola gustatzen sartzia, gero, eskuak garbia baldin bada, Patri, ez da baino gara zori. Eta garbixak espauz be, garbitxu inbidie. Gero bai, gero ja beintzikina daudela, erabilin berri. Beraz, hau joingo da, hori 30 minutu edo 180 gradutara. Vale. Hale barrura. Bueno, hemen patatak hemen irekiten ditugun hontan, gu behin baino gehiotan itzen egin dugu patata inguruan, da bakigu, ez? Porsaldak eta honek gauzak guk uste duena mendiak eta mendiak gurekin darama eskitela, 19. mendian izan ziren hortik aurrera izien ospetsu, hemen egia da, Ameriketatik, 1500 urtean etorri ziela lehenak, baina hor artoa eta babarrunak bai ekarri zituzten, eta hoiek bai ereiken ziren hemen, baina patata izan, mende batzuk berandu hau arte, non, zerbait jaten zen, baina gehiago zen, esaten da, txerri baska, ze azkenean horretako animaliai da elikatzeko erabiltzen zen zerbait zen, eta gixakiek ez zituen horren beste jaten, baina, hasi ginenetik jaten, berandu hasi ginen, baina, ordutik,
nik ez da, nik uste bai dela osagaietako bat, etxe guztietan beti aurkitzen da. Egositxa, erreta, lurrunetan eina, frigituta, purean, kreman, hori. Purian, gero, gauzak loditzeko, esazkean kalabasa krema bat itxen duzu edo kuiatxo krema bat, eta horrekin be ondo ez. Gatzean pasatu zara babarrun batzuekin, patata bota. Bueno, gure gixatuetan bai, marmitakuan, patatak errioxa eraran, ez dakizedanetan, ez? Patatia da, sukalde baten oinarria behintzat bai. Gaur egun ezin dugu imaginatu, nik uste dut, sukaldaritza, eta ez bakarrik Euskal Herri mailan. Ni nahi pentsatzen du, globalean, ez? Mundu guztian patata da zerbait, nahi eta nahi ez, erabiltzen dana, lehenko eta bain, koizteko erresa dalako, merkia dalako, merkia da, ondo ematen du, ez du behar zaintza erorik, ez du behar, behin sartu eta patatak ez du behar ezer, eta beste gauzatzen modu eman gainean egon behar zela, eta asetzen dago gainera, azkenean bada gauza bat, asetzen dotzuna, eta hori urtietan zehar izan da gauza garrantzitsua, azkenean izan gauza bat merkia, asetzen zotzuna pila bat, eta, tripa bete. Hori da, eguna pasatzeko da, lan eitxeko, hori bezan jendiak. Bai, eta gainean, azkenean gauza askokin eskontzen duna, danez zerbait pixkan, esan dezau, zapore aldetik eta oso zaporetzu estan zerbait, edo zerekin juten da ondo, lehenko moduan, guarnizio moduan, lagungarri moduan, egozita erreza prestatzen da, eta hori, bai, zehola aukera eramateko gaina, ez, lehune hitz egiten genduen, hone pixat empanadian inguruan da, ez, eraman errezak ziela, patata eraman erreza da, ez du behar, hotzik ez mantentzeko eta edozein etxian esaten da den freskeran, ero armairu batean pixkat ilunetan egoten bada, luze irauten duen zerbait bada, eta orduan alde hortatik, dena izan du, gaur superelikagai eta zeta hitz egiten dugu, ez? Bueno, patata izan alda superelikagai bat, agian nutrizionalki, ez da beste elikagai batzu bezain interesgarria, baina bai, zuk esan duzuna, Patria, asetzen gaitu, jan erraza da, kosinatzen erraza da, ez da behar, ez dakit lehenengo... Eta bintxa daukau. Hori da. Eta patata erabilimez ez. Gizentzen du, frigituta, ketxupakin, botatzen eta horrela bai. Egosita, gutxi. Arabakua gainera, guk hemen badaukau patata oso goxua, hemen txe urbilekua, kilometro zerokua, batzuk kilometro 30 igual etxetik badaukau. Kilometro zeroa beti ez da izaten, gazteizeko bat nako igual. Hemen sartu gendun patata, hemen gure hortutxoan izan zen patata, izan gendun patata baita. Hoitzalin jat. 5 metrota, etxetik hemen, atea etxetik eta... Etxeko zapatiakin atatzez eta pijamakin olan atxurra sartu, atara patatak, garbitu gero eta venga, maira. Betxo, hemen txeba daukau karamelua. Patatak bebai, inditxugu iragazi, eta naiz eta guztiz egositxa ez egon, hori, ontxe labien eta bukatuko die. Orduan betxu, hau, karamelua jarriko oinarri bezala, hemen txe. Vale. Jak. Hau hemen oinarri ona izango da, eta gainean jarriko ditugu patatak. Gero, izango da, labetik ataratzen dienean tomatiek, jarriko ditugu tomatiak, hau bai, karamelizatzen utziko, hau itzan jat, karamelizatzen utziko, eta beraz. Nabaritzen ditula hor, bale? Bai? Eta, orduan, eta gazta, nundoa, gero azkena? Gazta gainetik, gero ostorea, gero arrautza, hau izango da gerusak. Azkenean behitxu, prestatu da ditugun bi gerusa honek, badie, karamelua eta patata, eta gero, esan dakua, hemen txeingo golako moskada txikitxo bat, zuendako motza izango dela, guretzako apurtxo bat luziagoa. Kontuz karamelua bakit, bitxusako itxura hona daukan da, ikutzeko aukiko zuen tentazinua, ez ikutu inoiz, patatiakin erretzen basarie, lasai, baina karameluakin erretzen basarie... Karamelua da, sukaldeko erreketa txarrena. Hori erortzen basaizu hor... Eta hau, hemen errezetan gainean jartzen du, karamelua ez da, karamelo ilun bat ez du behar, ez da, budin bat eiteko karamelua. Neiko argi egingo du, baina besteak, 120 gradutik gora ero hartzen ditu, beste karameluak, eta hori gaina txarrena dukana karameluaren erreketa da, ez da, erriten zeitula, baina ez, erretzen jarraitzen duela barrurantza. Orduan, zeituan, erretzen basaete, uretara urbildu eskua, beti ureta zeituan, eta hala ere, hori txatzitako gortuta geratzen da barruan, eta nik, pentsatzea bakarrik, sukaldarean ikusi nuen behin erredura karameluarekin, eta kriston aberia, eta gaur egun oraindik sukaldari hori ezagutzen dut, eta dauka marka geratu zaio, bizi guztiko. Haundisa. Eta bizi guztiko. Hemen txe jarraitzuko.
tipulakin, eta tomatiekin, da listo dauzenean, bueltauko gara pastela bukatzera. Betxu gure tomatiak hementxe prest. Holan ordu erditxan gaina, ordu erdin bakarrik, holen eitzen dien, nire asko gustatzen jat, hau lanak ez baitxu jartzen, hau entzalada baten dako lan, entzalada epel bat eta... Ero garnizio moduan. Bai, ze tomatiak ointxe egisa da, ez dauzenien sasoian, gustatzen gehiago lan erreta jartzia entzaladetan eta pia gustatzen jat. Nik hori txorien egin nauen, ez dela ingot, Zein? Hau, tomate erre entzalada bat, beti itxen dutena. Uztakia, patria, begiratuko, DTV nahiera da. Bakizu, batzutan, otutza zait, itea ez da izerrezeta, igual ingo terrezeta hau, eta honekin, osai honekin, da, ez daukat hori esan dago, karpeta hori daukadana, txorineko errezeta guztiak dauzkadana bertan, eta idatzi egiten du gutxi horan izen garrantzitsuenak, ez da, tutua, karamelatua, ez da izan, pun, eta, behin baino gehiagotan, agertu izan zaizkit, eta, egin da daukat, ez da izan amez bat, altzatzen zan, amez bat eukindu eta errezeta bengo dala, ez zan amez bat. Egin daukazu, pasatu da hori, gertatu da. Holakoa behin baino gehiagotan, tamales. Eta berriro pentsatu behar duzu, eta... Hori da, errezetak guztau itxen jatzulako hori errezeta benetan. Bai, bueno... Eta beti joera daukotzenik. Bai, ez egia da batzuk etxean, nik egia da txorien egin dituan errezeta asko, batzutan etxean egin izan ditut. Baina uneko handi bat, ez dute inoz, hau da, 100 errezeta dauzkat, ez ditu dala etxean gero berriro, Baina gero, joera bat daukogu, betxua, adibidia jarriko eta eguneko bigarren adibidia erropakin konparauta, lehen jarri hotzutan unibertsiako lagunakin. Eta askotan, niko ez daukat, jazteko esebez, ez? Eta erropa barri xanoia erostera, eta beti erosten dut, ez dakit, soineko bat beltza, imaginago. Eta esatu ez da bikoteak, holako bat bardina daukotzu. Eta beti daukotzu joeria erosteko, arropa atzako, gustu hori daukotzu da, janadixak ime bai bardina pasatzen da, azkenean esatu bitxu, ideia berri bat daukot erresta baten dako, ziur, lehen hau pentsatu zula bai. Hementxe. Eta zer da erroparik ez daukat? Zesan duzu, badaukazu lakoa, badaukazu... Bakizu hori ez. Zerbait berria, hori ez da, txarra. Bueno, ona be. Karamelua, patata, tomatia, tipula, eta goiz gure hauntz gaztakin. Nikolan, aldozu exaflatame bai jarri, Nikolan eskuekin guztetan jat apurtzia, orduan hau pusketatan jarriko, hau izango da gure tatan pastelan. Tatan tartan azkenengo osagaia. Azken aurreko geruza. Hori da, azken aurreko geruza, azkenengoa ostoria izango da. Arrautza. Eta hori, da, hau izango da. Labia, zematera daukazu gero, Patri? Nik labia daukat, beti esala. 180 gradutara. Nire galde batzuk. Nik ez da. Pero, itxure daukatelako eta beti jartza dut 180 gradutara. Bakit, erresta batzuk jartza dut 200 gradutara da, baina... Bai, batzutan, Zure etxeko blokua... Bai, nahi duzan, blokeatu ez daukazu labeko hori katxarro onda hogeianan geldi, koipea bota behar izango diozu, mugitzeko. Bueno, koipea, lehen patata eta zitze egiten egon gara, eta patata zuritzen ditugunean, eta gaur egun, egia da, herri askotan, eta badagoela aukera kompostan ontziero botateko, hor, 2009an atezatekoa zizan, usurbila zizan, nik bizitau izan nuen, Hernanin bizi izan nintzen 2010an, horre, Hernani eta Oiartzu sartu ziren 2010an, da 2013ako beste 16 herriro sartu ziren, eta Nafarroan beste 7 daude, iparraldean ere badaude, eta nik atezatekoa egia da, nik ezagutu nuen, eta ondo iruditzen zaidan gauza bada, gehi esango nuke, birziklatzeko sistema hoberena atezatekoa da, horre, uneko 65 bitartean birziklatzen da, bestetara, jenteak, ontzietan botatzen du, auskalo nola botatzen du, no? Jakitea askotan, eta gaur egun egia da, herri, atezatiko ez da niken beste herri gehienetan, badauzkagu ontzi ezberdina botatzeko, baina, gero nik badauzka lagunan bilketan ibiltzen direnak, eta banatzen egoten direna, plastikoa badago, han gure euba ondoan daolako, eta nire bikote izan zen, nire lehenengo bikotetako bat, hainoan daolanean, da beraz, zigorra, ritxuko zinean jendeak
plastikoan ontzira Ze botatzen dagoen, ez? botatzen dauen. Osea, guan egon behar gara banatzen daude, gaude ez da zenbat pertsona Zen banatzen. zaborran polizian lana egiten, ematen daue hortan Ez, beraiek zinta batan pasatzen da, eta beraiek banatu eta botatzen dute, euneko handi bat, ez duela esertako balia, eta orduan, bai, plastikoa, bai, jendea botatzen du plastikoan horra, baina botatzen du danetik. Imaginatzen dut, bai. Eta orduan, bueno, horregia da, eta mostratuta dago, berez atesatekoarekin gehien birziklatzen da. Gaina hor, zabortegi eta erraustegia murriztu egiten dira, gutxiago daude. Eta gero batzu edo, lana, eta izan, da ohitura hartzea, egunerokotasunean ontzi ezberdinak eukin etxian, Bai. eta nik gaur egun badauzkatorrela, eta jutea banatzen dana, eta gero egun batzu daude, sabor batzuk atatzeko, plastikoak atatzeko, 2 egun. Papera ateratzeko beste batzu. Gero organikoa Azkenen da- ateratzeko. Orduan, ohitura hartzea horretako da, eta jazta. Besteak ez da, bai, eske bestearekin, berez legez bestearekin ere ordutegi bat. Nik gogoratzen dudala, Bai, lehen izaten zan. ordutegi bat, gauean bota, berda. Jendeak ikusten duzu, edo zein ordutan jun, eta botatzen dana, baina berez iluntzean jun behar da. Bai, joan behar da, ointxe, Wow. lehen ni akordatzen az, zaborra botatzeana bada semala bakitzen da gauza Gazteen bat, lan ez? bat, bai, Batek bai. gure etxean zan, batek txakurra jatxi, eta besteak zaborra jaitxi, eta Bai. orduan itxen gain txandaka. Era bai, beti izaten zan afaldu baino lehen, nire etxean. Hori da. Afaldu baino lehen, eta Iluntzean. sortzitxeretan edo. Hemen txe, gure historia, politxa ez da geratu, alan apur bat, umela, eta... Ibizenkoa. Hori, ibizenkoa, Holan deitzen zaio artisaua. gaur egun. Artisaua, hemen txe jarriko tzagu, margotuko. Esan dako arrautzakin, jarriko betik, euntxe ikusten dozue molde hau, ez dala oso... Bai, dotoria, holan, bai. Bueno, hortxe, Likido hori da. ies egiten duten, normala moduan, beti aurkitzen Eta duten. orduan jarriko oinarrixan papera. Papera behitxu, jartu dozu holan, beldu itxen da, jartu dozu alderantzizta bai, Bai, eta... bardina pasatzen gako. Orduan, nik itxotena da, hau da interneteko truko bat holan itxen zabien bezala... Tabalia duena. Bai, Hori bakuzeta, esan nuen hemen, hori da dortzalarekin. Zenbakia aitor ikasi, esan zinun, bai. karrera batera juten zainean, beti honek dorzala batzu die, karratuak eta molestetan egiten dute. Hartu, horrela egin, eta gero ipini. Eta holan, dantzaiteko moduan geratzen zen. a ber, Hartu, bai, zuretzako. hau biekot, hau hori bai, bai. biekot, eta hau, 30 minutuan, 180 gradutara. Segitxuen gauz, eta erakutzeko tu zelan geratzen den. Eta ointxe helduko da sorpresa puntua, atarako da. Ez da atarako. Bueno, duda egiten duzu, la patre. Bai. Zu da itxen dut, hemen oinarrixan karamelua. Jarriko, hori, zure lagunan tortilla patatean teknika izango basan bezala, teniko estazo papera. Jepa. Eta, Hau organiko. bai. Bueno, nekin dau. Bueno. Itxatxi da Bueno, patatan bat? bai, patatan bat itxatxi da. Jarriko bolan eskuakin, baina betxu hau da puntua, Eta hau da gure tatin tarta patatana. Patatana, tomatana, kipularina, bai. Baina bai. Gaztana. Bueno, egia eusko da. garbitxoena, baina zuzenean ingot, holan. Hau da gure patata tarta. Igual beltza, hobeto ikusiko da niko argitxoa. Mosteko, Nikolan, holan, imina bera, eskuekin hortik. hartu eta... Vale. Pasalen hartu duten trapua, Vale. Ez broma da, broma. Osa, raziotxo bat atako. Bai, raziotxo bat atrako. Igual labana... Holan, motza bat zuretako eta nietako ontxe probatzeko eta gero atarako. Vale. Zukata sardeska eta labana. Nik, hori, sardezkata... Bueno, bai, espada bai. Nik egarri zuet, bitu, esan nizuela lengoan nola markinan izan ginen da. Nengoen aurreratu nizun. Beste pintxo bat. Txistorrarekin, bai, baina hobetu egin dut. Txistorra arbizuko ekarriko zein Hobea orain di. Bai, ez dut imaginatzen nungua. Agian diote munduko txistorra hoberen. Eta ez dinot nik, Ez, Javiak esango dago. Ez, Javiak ez. Astigarra hoekin saltzen duen pertsona. Oso goxua, Boi. Holan gaztakin. Aitor, hau beharra dago. Bai. Tomatian eta hori nahi duten zan zaharra nahona, baina hau ere... Oso goxua.
Eta gaurko bigarren errezeta izango da txistorra ostorea bizkaitar saltza gainean. Hau, harinari jarriko naiz, bizkaitar saltza bat egin behar dugu, eta horre bakizu, orduak behar ditu, eta hau esan dakoa markinan egin nuen, showcooking hortan, da dastatzera eman genuen jendeari, eta, ingo duan momentua, modua da, prozedimentu berdina, eta gainera, ostorea sartaian egingo du. Orduan, kanpintzaleok eta adi, ze ostorea sartaian egitea badao. Lehenbizi lapiko batean olio txorrota bat botako du, eta hor txigortuko du ogia, urdai azpikoa, baratxuria, pipermina eta zagarra. Jarraian, 2 kipula bota eta 2 orduz erregosten utziko ditu. Piper txorizero haragia gehitu, 15 minutuz utzi irekiten, eta birrindu ingo du. Ur pixka behar badu, gehitu ingo dio. Txistorra zagardotan 2 minutuz egosiko dugu, gero ataletan moztu, ostorean bilduko du atal bakoitza, eta frigituko dugu, olio tanta txiki batekin sartaian gorritu alde guztietatik. Gero katilu batean ipiniko du bizkaitar saltza azpian, barruan ostorea, eta hori izango da borrela. Busti, klok, eta jaten juteko bizkaitar saltzan jatekoa. Bizkaitar saltza beti bezala egingo dizuet, egingo dizuet hartu, olio txorrota da on bat, hemen ogia, gure amo egiten moden, haunek ingo duena da, gorputza emango dio gero, loditasun emango dio, frigitzen, honekin urdai azpiko zati bat, naiz eta makaio handako eta izan, guk urdai azpiko ezurrero beti bota izan dio etxian. Gustatzen da. Baratxuri atalak, hauek, gero, txikituta, holan, bere hortan. Kolpe batekin bai, listo. Pipermin, punta bat, hau ere, barrura. Eta gozo puntua, batzuk azukrea botatzen zioten, lehenko errezetan baten antzinakoetan da agertzen zen, azukrea, holako agertzen zen, azukre koskor bat botatzea. Hanik azukre ez dio botako, holako errege zagar bat hartu. Azukre koskorrak jarraitzen da bezaltzen. Ze ointxe tabernetan, nik akordatzen az, etxian ez, baina tabernetan beti azukre koskorra jartzen zituztela, baina ointxe sobretxua jartzen zituzten ez, azukre koskorrak aspaldixan ez zitutela ikusi. Beti tabernetan kafia da infusioa hartzen dutenean, beti jartzen doztie bestiak. Bakizun jartzen dituzten, jatetxera juten basara, jatetxe askotan, holako katilutxo batzen, koskorrak, batzuk azukre beltzanak, bestatzuk txuria, eta horietan, eta egia da, dendetan da saldu, jarraitzen dute saltzen, horrek koskorrak orain dut. Ikusi dut, dendan eta ikusi dut, baina hori, zerbitzatu ez toztiela egin, jala, aspaldi. Kipula, nik erdi eta erdi, horrela ikasi nuen, eta horrela jarraitzen dut egiten, da horrela, gorri espadukat, bakarrik egiten dut txuriak. 2 kipula zuri, 2 kipula gorri. Eta hori, astu arte, solan bai. Hau erregosten utziko du, luze hemen hartu, gaz pixka bat, piper beltza ale batzu botatze izkiote. Eta ontxe, osagai nagusia, astigarrako txistorra. Hau berez, bitu, nik errezeta hau erakutsi ziaten, eta egiten zuena zen, txistorran bildu egiten zuen, ostorean ja gordinik, bildu egiten zuen, eta gero frigitu, baina nik sentsazio neukan frigitzean ezala txistorra ondo egin da. Orduan, jake kalidadezko txistorra daukagun, zagardoa ere, kalidadezkoa, noski, inguru hauetakoa ere, bai, nungua da zagardoa baina. Nungua da. Hau hernanikoa, ona, zandut ona dala, a ber. Baina, eskualdean gaude, hemen dana barruan dago. Kilometro zerokoa, bai? Eguneko, 2 minutuko irekin aldi bat, horren galdarrestatu moduan ingo du, eta ataletan moztuko du. Oso ondo. Jendiak pentsauko dau, Jose desberdintzasun dau, jende asko jakingo hau txoixuan eta txistorran artean, holan itxuraz nahiko antzerakoa die, baina gero ze desberdintzasun benetazkoa dauzen. Lelena, hori begibiztan igartzen dozu, txistorra azkenian da luziaua eta askoz be mehiaua, zeitzen da arkumian estiakin, hori bildu, eta txoixua normalien izaten da lodixaua eta motzaua itzen dalako txarrixen zabelakin bildu. Orduan, begibiztan badau, gero onduan, azkenian txoixua normalian, txoixua freskua izan leike, edo ondua, baina txistorria beti da freskua. Txistorria gainera beti kozina behin bida jan baino lehen, eta bai, hortan dau. Batzuk gordini jaten dutela, baina ezin da jan gordini. Txistorra, nik ikusi du, basurde matartu txistorra lan jaten da. Txistorra behar du, zerbait kozinatzea behar du. Bai, zehose,
Bai, ez da apurtxo bat, berdina, baina ez da. segitxuan iken da, baina Baina, bai, apurtxo frigituta bat ere, da. hori da, frigituta ere, zeituan frigitzen den gauza da. Nik ez da, 2 minutu sartzen ditut, eta uretxean egia da, txorixo ez du izaten, baina bai izaten du txistorra, eta gu babarrunei da, ni momentuan, semeala egiten diet, babarrunei hartu, eta norbait txistorra egin nahi da, bai, txistorra egiten diet, frigitu egiten diet, ero egozi batzutan, momentuan, eta eroan sartzen diet babarrunetan. Patri, bai. Telebistako trukoa, betikoak. Hemen, ikusten duzu ze lapiko, Aitor, sartu hemen lapiko handi hau, bilakatzen da, hori, 3 ordu ia, 2 ordu eta 2 ordu terdi pasiak ero onda, bueno, hemen daukazue, urdaiazpiko satia, ja, hemen daukagu, ja, tara dio, bere sustantzia guztia, eta beste guztia, desegin einda, era karamelatu einda. Orduan, hau, bai, sagarra, bai, ogila, bai, dana, desagertuta geratzen da, hor. Honi, botako dio, berez, nik honendako, neurri hauetako, 8-10 piper txorixero erabiliko nituzke. Ingo duguna da, gaur egon, horren komodua dan, txorixeroen aragia, botako dio. Tomaterik ez darama, inungo tomaterik ez darama, eta honei, beste 10 minutuko irekinaldi bat emango diogu hemen, gero birrindu ingo du, eta gure bizkaitar saltza egin da egongo zan. Oso, baina lehen hau, erantzun behoztezu gauza bat. Esan, bota. Zu nahi duzu txoixoa, ero txistorra. Biak. Bat gauza batzutako eta beste gauza batzutako. Txistorra ez dut erabiltzen txoixo. Bueno, bai, erabiltzen dut, kasu honetan bai, egia da, babarrunetan da hori, baina, bueno, txitsi burduntzian, txistorrakin egiteko, egun baten saiatu ginen, da, makilla fin moztu behar zan, da, ez da ondo beratzen, txitsi burduntzia, bat ekarri zuen, txitsi burduntzi behar gendu, ni txistorra ekarri dut. Txistorra, txoixo egin behar da, baina, bueno, ekarri zuen, da, moldatu ginen, da... Bai, zinutan. Bai, zerbait egin du, baina, bueno, ez fundamentu handiarekin. Bale, hau, kendu ingot, ez du erabiliko, hau, bota ez du ingo noski, honekin ni bizkaita saltza ingo dut. Bai. Eta oin, irekin aldi bat eman du gure txistorrak, honek, poliki hemen dago irekiten orain, eta ingo duguna, atera eta moztu ingo du ataletan. Eta pixat, utziko dugu, epeltzen. Eta ero izango da, ostorea, bueno, ikusiko zuen. Oin, estarako dut, moztu. Eta tamainua izango da hori, atzamar baten tamainua gutxi gora era. Holako zerbait. Atzamar lodisa, Bai, gero lan bustitzekoak. Bueno, utziko du, zandakoa, utziko du pixkat epeltzen, eta ero, ostorea izango dut hemen irekita, ze pixkat nik bai findu ingo dut, eta ero, etorriko naiz batzuk hartu, biltzen, eta sartean frigitzen. Eta hau, ingo duna da, gero birrindu... Kutxat morriztu, ez? Usaina behintzat, badaukona, beraz. 10 minutu, bai, eukimar da 10 minutu, eta gero honi salda ero beti ura ero botatzen zitzaion, lusatzeko. Baina gero hau birrindu, eta gero jungora botatzen behar duen ura. Ados. Ointxe ados. Hemen gaude ja batzuk egiten, eta sartaian ikusuzu, Ostorea sartaian, egin alda, ostorea, ojaldrea, norbaitek espadu lertu. Eiten dana da, behin moztu ditugu, moztu zaizkigu gure txistorra pusketak, hauek Ameriketan zada, finger, atzamarrak izango ziren. Atzamarrak, bai. Bai, nagoen pentsauko ostoria itxen zanik. Beroa behar da azkenian, ez? Beroa ematea, baina horri bili behar da, buelta ematen. Eta gero, azkenian hemen, labanak iningo izkigola mosketatzuk, hor, ekilore tanta bota dio dut, ez dio bota ezer, eta hemen txe, jartzen ditu horrela, eta alde guztietatik. Eta alde guztietakin bueltaka ibili behar zara azkenean. Eta nik nuen, baita, bueno, ez da geratzen, ez da pustutzen, baina ostore bai nuen, eta ero, nolako konpotantzeko bat zagarra nahi nuen, arekin bete nuen, eta, bueno, ez da berdina, baina goxua geratzen. Baina, bai, ideia politxa da. Eta gero gure bizkaitar saltza hemen induguna da, birrindu. Ur pixka bat gehitu diogu, birrindu indugu, gatz eta piperbeltz puntuan jarri dugu, eta orduan, asmoa da, horrela jarri, txak, eta horrela zerbitzatzen duzu. Orduan, inbardana da, bizkaitar saltzan, busti, jan. Bat patritzen dako, eta este bat, zigorren dako. Tani, bueltatxua, ez? Holan, bueltatxua june ematen. Hori, eskerrik asko, Patrik. Eta hemen daukazue gure txistorra ostorea bizkaitar saltzarekin.
Bere, zuetzako. Eta, bueno, hau da delikatezen bat, Txistorra astigarragako txistorra. Bizkaita saltza batekin, hobetu iten da. Nafarroako ostorea eta kompainia, Euskal pintxoa. haundi, kompainia bizkaitarra ez, Gipuzkoarrako. Eta agur, esan da agur, bihar ostegunar, da biralak, ni Japon aldera, patribean ingo zerbait, baina zuek gurekin. Zuek hemen, eta gure bai, bihar arte. Agur.